Eta baina esnea garbia dagoela? Esnea garbi dagoela, zera bota, legarra. Ereini, da deskuidun baten, denpora asko tartamozu batzean, da denpora hotza bada, egiten da, balde zabal baten, balde handi beten, ure peluti fini. Dan beste balde hartu ez neruna. Da porte ereinareri, berotasune natural hartu dien, dituten duzu. Baino Maria edo esatealez. Bai. Orduan epel egon behar dago esneak. Bai, a 36 gradu. No bera katzamarra, no un gradu, baina batzamarra zigeten zuntzen da. Da gero mot nengo na. Da gero, begitu behakon, zera, hartu bado. Lango soinu igertiniako, hartutu bado. Hartu zango legarra zertutu bado. Bai, gogortu dan, ez da? Gogortu bado. Despara, atzamarra zukutu, da atzamarrean ez tepo behar ezneak, arrostean hartu baita. Osea, legarra behar gogortu baita. Da gero, ote zan, gorostiaz, inde, oina alambrasko eta zerak. Bai, barila modukoak ez da? Bai, egiten gorostia zitezan, gorostia erromeak, holandekoz erromak, gorostiek. Daik erromak egitezean menpaluen, sartu hola, beti gorantza. Zulutxuekin, da palun bertan, erromatxuek, taka guien sartu. Aitutun duzula? Hola, sartu, da beste sartu. Entzi ez dututa. Da gero guztirik egote zen ez hau ganditutu zen da gogorotu zen. Haite zen apurtuteko zera. Untzur arte horre kontuak, untzur arte. Gero azkenean zera